Kaixo, ongietorriak Orozkoko jaietara, laster hasiko dira, ofizialki, naiz eta ja hasi diren, egon da paia txapelketa goizean. Eta bueno, jaietako eta pregoiko osagai nagusia, pregoilariak eurak dira, ezta? Bai, ala gara. Bueno, eta gaur ditugu gurekin, Berbalagun taldeko bikide, esango dizkiguzu zuen izenak? Bai, ni naiz Bego Perurena, bai. Bai, ni Julen Bilbao. Bueno, Bego eta Julen, zelan hartu duzue pregoia irakurtzearen ardura? Itzelesko, nola da? Ez dakit nola, posa, ilusioa, sentimentu guztiak dana batera. Eta dardarea ere bai, hor daukagu bitartean. Baina, bueno, posa handia. Ze Euskarak merezi du gainera hemen egotea eta pregoian egotea ilusio handia indauzku. Ez dakit zer nagoen esaten, baina... Eta, zein da Berbalagun taldeak egin duen lana historikoki, ja, uste dut 11 urte bete dituzuela, ezta? Bai, hala da, 11 urte. Guk gehien bat egiten duguna da, konfiantza emon jendeari eta komidatzen ditugu etortzea gure taldera. Eta gehien bat hitz egin desatela. Dakien moduan, bardin da gitxi edo asko, baina hitz egin desatela. Konfiantzaz, bardin da hanka sartzen badute edo ez, apurke konfiantza hartzen doazenean, ja hitz egiten dute geroago eta gehiago, hitz gehiagokin, konfiantza gehiagokin, eta horrek itzelesko posa eta eurentzat konfiantza eta pausu handiak ematen dituzte aurreruntz. Eta zein da gaur zabalduko duzuen mezua pregoia? Bueno, gaur zabalduko duguna da, guk egiten dugun lana, azken finean, Euskara zabaltzeko sare bat dela, ez? Edo sarea antzeko bat. Begok esan dagoen legez, biltzen gara talde bat, egoten gara berba egiten, ikasten ari den, berba egiten ari den jenteari laguntzen, lotzak entzen, eta horregaz sare bat lortu. Gero eta jente gehiago etorri gugana, gero eta jente gehiago euskaraz berba egiten egongo da, eta sarea zabalduko dugu, dionik. Bai, eta gehien bat Euskara atera dadin plazara, gehien bat. Plazara, gu nahi dugu Euskara plazan egotea, dantzan egotea, leku guztietan. Baina animatu behar dugu jendea. Bueno, aipatu duzue plazara ateratzea gaur, plaza bete, aterako duzue Euskara, zer moduz azkenengo une hauetan, zeia berehala askatu behar zaituzte? Posarekin, baina urduria, ez daukago beste hitza. Urduria eta benga, pregoia, hitza egokiak ipintzen pregoian, eta bueno, hor egon gara, kendu ipini, bat gehiago... Hori bini, lanean, gora eta bera. Laguntza asko gaz, baina bueno. Ia ondo ateratzen da, aterako da. Itzelesko lan polita izan da, baina, nekegarria, zergaitik, ja burua beteta zegoen, guztiz beteta. Ederto, mil esker, zorionak, eta animo, lasteria jendea bildu zaigu hemen plazan, orduan zuen zain daude, orduan animo asko. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko zuei, eta uste dut laguntza izan dela zuek hemen egotea, ze orain ja ez dugu erantzun behan eta gero lotza euki zer esan ote dugu. Orain ja idatzita daukagu hemen paperean. Onerako da txarrerako. Bai. Mil esker eta asko gozatu. Eskerrik asko, zuek ere parte hartzen duzuen. Animo! Bueno, hemen ditugu pregoilariak, laster hartuko dute, gaur daukagu ja zinegotzia apur bat presaka, eta, badakizue gaur, irailak bat, jende askorentzat ziurrenik, egun penagarria, egun neketsua eta astuna, baina, begira dezakezue hemen, zenbat jende dagoen, jende mordoa batu da, batzuk hor agurtzen da guzti, eta, Orozkon ez dirudi irailaren bat adenik, ez? Dirudi oraindik abuztuan gaudela, eta, oraindik oporretan daude Orozkon, ze gaur atxupinazoa, eta luzatuko zaigu jaia, luzatuko zaigu ostiralera arte. Gaur, 7:00 hasiko da berez ofizialki jaia, naiz eta goizean eguerdian eta arratsaldean izan ditugun ekintzak, eta, esan dakoa, orain txupinazoa izango dugu, kanpai hotza, gero buru handiak, jarraian, eskupilotak eta gomazko paleta partidak frontoian, Olgeta elkartearen eskutik, eta 7:00 dultzaina, eta 8:00 sardinak Zupela elkartearen eskutik, oso kerez bagaude, etxosnagunean. Hemen izan ditugu ja gaitarien lehenengo doinuak, hor ditugu ja pregoilariak atera dira, eta agian utziko diegu hitza pregoilari eta gero jarrituko dugu apur bat egitarauari begiratxo bat ematen.
hemen ditugu talde zabala da. Orduan atera behar dira guztiak. Guk bakarrik elkarrizketatu ditugu bi, baina bueno, talde nahiko zabala da. Orduanea guztiak sartzen diren balkoian. Hurbildu. Ea guk ere egiten diegun tartetxoa. Eta esandakoa, hemen gaude udaletxean. Jadanik plaza lepo dago jendez, eta hemen daude ere ordezkari politikoak, berbalagun taldearekin, eta bueno, berehala uste dugu hasiko dela pregoia. Badirudi esusteren edo sorpresaren batekin egongo da, baina bueno, printzipioz dana prest pregoia entzuteko, hor dago, entzuten da, bai. Iaz bezalan, Zuk zergatik
Eta azkenik, Ameriken, berotasun guztiaren gure dautzeko momentu honetan, zapaldua izaten ari den herriari. Nahikoa da, genozidioa gehiago ez Gaza. Horretaz, aparte, esan behar dugu, gure bihoteko daukaguna, herritik kanpo dagotzena eta betiko opoan jakutzena. Bereziki, haietako bat, horren da laguntz bitxi utzi gaituena. Jaia, barru-barrurik bizi esan egazarako. 2006ko pregoilaria. Maika Garreras. Eta orain bai, hori da momentua. Jaia ondo pasa. Gozatu behituzte, errespetuz, berdintasunez eta modu inklusiboan. Gora gure euskara eta berkarago. Gora Orozko eta Orozkoa da. Gora Zumetobi! Bueno, ofizialki egin du estanda jaia Orozkon. Egin du estanda jaiak, baina ez aldarrikapen kutsu gabe, euskararen erabilera aldarrikatu ez ezik. Berbalagun taldeak gogoratu du Gazan gertatzen ari den genozidioa, behin betiko bukatu dadil. Eta gogoratu dituzte ere gaur, pregoian eta jaietan oroar egongo ez diren herritarrak. Bereziki, 2006an pregoilari izan zen kide bat, Orozkoar bat. Eta, esan dakoa, jadanik estanda egin du ospakizunak, atera dira buru handiak, aitariak, eta hasi da jendea mugitzen apurka-apurka. Eta nahi bazue, gogoratuko dizuegu, gaur, badaukagula zita berezi bat hemen Orozkon, lehen aipatu dugu, egitaragua berrikustean, aipatu dugu badagoela Sarina Jana Superlaurre elkartean eskutik, baina gero gogoratu 10:30, 8:30 badaukagu ere Ubizetaren dantzaldia, Ubizeta tokiko herriko euskal dantzen taldea, baina badaukagu beste zita berezia, beste itzordu batena, Beranduegi Erromeriarena, Beranduegi Erromeriak badauka Orozkoko kide bat, Lander Agirre hain zuzen, eta azken biran dabil taldea, eta ikusi nahi baduzue Erromeria taldea, aukera izango duzue gaur bertan hemen 8:30 aurrera eurentzat, eta bereziki Landerrentzat, berezia izango den kontzertu honetan. Biharko 10:00 kale jira beti jai izango dugu, 11:00 meza, eta ordu berean garrafa erakusketa eta lehiaketa. Garrafa erakusketa eta lehiaketa honetan, badakizue, garrafa prestatzen da, garrafa bada hemen Orozkoko edari, ez dakit edari edo edabe, ez dakit nola definitu, edari, nahiko gozoa egiten dena, izotxagaz eta hemengo likore eta ardoekin, eta Orozkon esandakoa, sustrai oso sakonak ditu garrafak, eta bihar ikusteko aukera egongo da, eta daztatzeko. Emango dute aukera daztatzeko hemen plazan bertan. Gero 12:00, 11:30 eskupilota eta gomazko partiak izango dugu hor frontoian, eta 12:00 sekorrak zezen plazara aterako dituzte.
bakizue Orozko ere oso herri zezentzalea dugula, orduan horrelako zitak ez dira faltako. 6:30 zezentzaleetasunarekin jarraiki, sekorketa izango dugu eta 8:30 egingo eta 11:00 nonbait erromeria. Asteazkenean, Garelako Atletik puzgarreak jarriko dituzte Zubior plazan 11:00 eta 5:30 txiki irrintzi lehiaketa, 6:00 Gora Bihotzak familientzako ikuskizuna izango dugu, eta 9:00 Bizkaia Rap Battles ikuskizuna izango dugu. Osteguna bada nahiko egun indartsua eta potentea Orozkon, berakatze eguna duzue, 12:00 jokopoteoa izango da herrian zehar. Jokopoteoa, nahiko ekintza ikusgarria da, kuadriak lehiatzen dira proba bereziak eta umoretsuak egiten, eta 3:00 herri bazkaria izango duzue eskolako jolastokian. Hor, 100 eta 100 lagun batuko dira, dureik gabe. 5:00 karrozau ibiltaria izango dugu, eta 5:00 erruleta erotikoa, sexologia zerbitzuaren eskutik. Eta 7:00 berriro zezentzaletasunera itzulita, bigantzak izango ditugu plazan, 8:30 beste erromeria talde bat, txapela braba, eta 11:00 zutik erromeria. Erromeriaz lepo egongo gara hemen Orozko nuen hauetan. Eta, esan dakoa, gaur da irailaren bata, eta, pena ordez, eta negarra ordez badaukagu jaia, baina ostiralean amaituko da ere hemen jaia, izango dugu marrazki lehiak eta 11:00, umeen eguna da, orduan umeentzako egitarau berezia da izango duzue, gero 0-7 urteko umeentzako jolas parkea, eta 11:00 ere 8 urtetik gorako entzako aur parkea ere egongo da. Ordu bitan umeentzako bazkaria, 3:00 0-7 urteko entzako jolas parkea, eta ordu berean ere 8 urtetik gorako entzako jolas parkea. Nagusiek helduek ere izango dute zitaren bat, adibidez 4:00 tute eta briska txapelketak egongo dira, Zubior plazan bertan, eta 7:00 ekintza honek ere badauka arrakasta handia, oso herrikoia da, eta familia osoek parte hartzen dute. 7:00 zezen plazan mozorro lehiaketa, 9:00 de Los Tenampas izango dugu, 11:00 de Golden Covers, ordu batetan DJ Teso, eta 3:30 aldera DJ Morente. Eta horrekin amaitutzat joko ditugu Orozkoko jaiak, eta orduan atsekabea ere agertuko da bereziki hurrengo egunean Orozkon, eta geratzen diren egun hauetan ondo pasatzea opa dizuegu, eta gogoratu jaietan ere Orozkoko udalak gogoratzen duen moduan errespetua nagusi eta eraso sexistarik ez, eta ondo pasa, laster arte, hurrengo zuzenen arte.